Nik uste dut lur sekatze prozesua bataila kolektibo bat dela. Badakigularik hainbeste txalde direla segidari gabe eta ekoizpen anitz eskaz ditugula. Elena Ager deitzen niz, jateko sagarrak egiten ditut Baigorrin. Barazkiak saltzen dituzularik, jende guziak galdeiten dauzute eta fruituak badituzi. Eta hortan ohartzen zira zer den gure realitatea Euskal Herrian, baratze kari ahas guti dugula eta fruiturik ez dugu deus ekoizten hemen. Beraz bazen zinez hemengo elikaduraren egitearen desafioa. Laborantza ganbarak laguntzen zaitu instalazio administratiboa gauzatzen. Ni bezalako proiektu atipiko batetan erreferentziak ere argumentatzen, bankuaren aintzinean edo administratibo ahloan. Laborari proiektua gauzatzen alda, luja bakarrik bari maduzu, hori gabe ezin da. Beraz, lur sekatze zailtasun hori dugu orkat familial guziek, eta hemen ez da bate erretxa, bate. Beraz, asiniz hola luja sekatzen, eta hor bataila, beraz, berda deitu, ez-ezko anitizan, beraz, pazientzia hartu behar da, eta nik lortu dut. Norbaitek konfientza egin daut, beraz, hori niretzat behi eder handi bat izan zen. Nik uste dut lur sekatze prozesua bataila kolektibo bat dela, berda lagundu. Ez dira usten jendeak bakarrik hautatzen, batailatzen hainbeste eta hainiz desesperatzen. Badakigularik hainbeste txalde direla segidari gabe eta ekoizpen anitz eskaz ditugula.